Egunon, eta eskerrik asko etorri etortzeagatik. E, zea gaurko e, deialdia izan da gehien baten zueri e, jakitera emateko, azaltzeko egindan lan, bat, lan baten aurkezpena, baserriaren eta baserritarren irudia eskolako testu, testu, liburuetan. Eta e, nik egingo detena da bizka azaldu en, nundi nora sortu dan en, ba, lan honen beharra edo lan honen interesa en, eta gero nire albotan dauzkaten Pedro Berriotxoak eta Lorea e, Mugruzak en, egingo dute bizka bat egin dan lanaren en, en aurkezpena ez Zaten nun bezala, baserriaren eta baserritarren irudia eskola testu, eskolatako testu liburutan ze trataera ematen zaion ikusteko egindan lan bada, eta e, nondi sortu da guztio, nondi sortu da interes hau edo zer dalata egindegu lan hau. E, 2000 masegarren urtean, Gipuzkoako foru aldundik, en, prozesu dinamika bat jarri zuen, Gipuzkoako lehen sektoreari, honekazal eta baso sektorearen inguruanen dauden beharrei eta erronkei en, erronken inguruan pentsatu eta e, bueno, apustu egin zitezken ba, sektoreko eragile desberdinekin olako dinamika bat sortu nahi izan gendun parte hartze prozesu bat. 2008 garren urte hortan bertan e, alako e, boste eragile horiek hoien artean lorea bera dagoena ba, en, diagnosi bat egintzan gipuzkoako lehen sektoreari buruz, eta ondorio batzuken aterazian, eta en, lantalde horrek, e, prozesuko dinamika horretan, en, identifikatu zitun lehentasunezko hiru erronka nagusi. E, lehen sektoreari begira gipuzkoan aurre egin beharreko hiru erronka nagusi. Alde batetikan, en, ba, gipuzkoako lehen sektoreak errentagarritasunaren errentagarritasuna areagotzen saiatu beharko lukela, bere, bere ustialeko edo baserrien errentagarritasuna areagotzen. Bestalde, e, gaur egun dauzkagun, e, Gipuzkoa mailan dauzkagun, nekazal sektorearen inguruan dauzkagun egiturak, zaharkituak edo en, beste garai batzuetako beharrei erantzuteko egiturak zirala eta horiek eguneratu egin beharra geneuzkala, hori zan bigarrengo erronka, Eta irugarrengo erronka zan, en, ba, gipuzkoako lehen sektoreak badaukala alako zor bat gizartearekin en, azaltzeko eta jakitera emateko gipuzkoako gizarteari nekazal sektore horrek dauzkan balioe, balioak, ez? Eta ze garrantzia daukan. Guken, en, bueno, ba, E, behar hori bazigola ikusi eta komunikazio hori areagatu beraz egola beste erronka hori izantzan, ez? Orduan iru erronka horiek 2017garren urtean zehar lantzeko kompromiso hartu zuen e, parteitza prozesuko taldea handi horrek eta hiru lantalde osatu zidan, bakoitzak e, lantalde bakoitzak erronka bakoitzari e, aurre egiteko. Eta e, komunikazioko lantaldean eh egintzen ausnarketa desberdinen artean, olaia hobeto azalduko orain baina en, ikusi izan e, gizartera begira, gizartea sensibilizatzeko eta gizart, nekazaritzaren baloreak eta balioa giz, Gipuzkoako gizarteari saltzeko garaian, en, nun behitetik anasi berbaldi ba, aurtzarotik edo gazte, gazte, eta en, bueno, ba, ikaste eta ezkuntza mundutik anasi behartzea Eta hortik, en, egin zen hausnarketa eta ikusi zen ba, ikastetxetan eta ezkuntza munduan behar bada gipuzkoako baserriarekiko dagoen irudia ez dela guk e, izan beharko litzatekeena uste dugun bezalakoa. Eta lan hori en, en, egitia horregatik ikusi izan beharrezkoa. Ez? Ikustea ea ikastetxetan gipuzkoako baserriari eta baserritarrei en, ez ematen zitzaioan. En, ¿Verdad eh, igual Erteras de Bye, Decía que hoy nos hemos juntado aquí Pedro Berriochoa y Lorea Muguruza, que son los que han hecho el trabajo, un trabajo en relación a eh, cuál es la imagen que tiene el Baserritarra y el mundo, el, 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 el sector primario en los libros de texto del de mundo educativo eh, y eh, nos hemos convocado un poco para explicar eh, en, eh, cuál es el trabajo que se ha hecho. Pero quería comentar un poquito de dónde surge eh, en este trabajo y la necesidad de realizar este tra trabajo y decía que en el año 2016 se creó eh, en la iniciativa de la Diputación eh, en un proceso participativo que analizase, que debatiese, que trabajase sobre un poco eh, las necesidades y los retos que tiene el, el mundo rural y, y el sector primario en Guipúzcoa. Ahí se puso en marcha una dinámica eh, participativa con 25, más o menos 25 representantes o personas referentes del, del, del sector guipuzcoano. En, se hizo un diagnóstico, se llegó a una serie de conclusiones eh, compartidas por, por, por todos los miembros y se identificaron principalmente tres retos principales de cara eh, para, para irlas trabajando en, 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 en ese proceso o en, en ese equipo participativo. ¿no? Eh, los tres retos eran, por una parte, que en, en el sector primario guipuzcoano hay que trabajar más y tenemos que definir actuaciones para mejorar la rentabilidad de las explotaciones, que si, si las explotaciones no son rentables, no tienen futuro, y que, es, que era un aspecto que eh, tendríamos que trabajarlo como reto. El segundo reto era que las estructuras definidas o creadas en torno al sector primario en Guipúzcoa se definieron hace 20-25 años para responder a las necesidades y a las problemáticas de, aquel, de aquellos tiempos pero que en 20-25 años la realidad socioeconómica y la realidad del sector también se ha ido cambiando mucho y que eh, tenemos, tenemos que actualizar esas estructuras para responder a, las a los nuevos retos, a las nuevas necesidades que se, han plante que se plantean en el, en el sector eh, primario. Ese era el segundo reto que nos definimos y el tercer reto era... Que teníamos que mejorar la comunicación, que el sector primario, que el mundo del baserri se tiene que acercar muchísimo más a, a la sociedad guipuzcoana, porque entendemos que son dos mundos muy, muy separados, eh, aunque todos estemos muy cerca, pero eh, entendíamos que hay gran desconocimiento por parte del mundo urbano de, de la importancia que tiene el sector primario, el, el, el caserío y. y y las explotaciones agroganaderas e incluso el trabajo forestal. En ese sentido, ante ese, se crearon los tres grupos de trabajo y el, trabajo, el grupo de trabajo de comunicación, de cara a esa sensibilización y esa mejor comunicación de cara a la sociedad guipuzcoana, vio que... Eh, si había que empezar por algún sitio mejorando ese trabajo de sensibilización y de concienciación, era eh, desde el, partiendo desde los más jóvenes, desde de, el mundo, del mundo educativo y, y desde las escuelas. Y ahí se, se vio que eh, el tratamiento que se le da en, en el mundo educativo y en las escuelas al, a la imagen del caserío y el, y el trabajo que hace eh, eh, el caserío, el papel que juega el caserío en la sociedad guipuzcoana, esa imagen no es la que nosotros entendemos que eh, se, se tendría que reflejar y de ahí se vio la necesidad de hacer un estudio un poco más científico, más, más, más desarrollado y, y por eso se encargó, en, se encargaron los servicios de, de Pedro Berrío Ochoa, y con la colaboración de Lorea Muguruza ha sido el trabajo que durante este tiempo han, han desarrollado y yo sin más eh le paso la palabra a Lorea que que ha sido la que en colaboración con Pedro Berrietxa han hecho el trabajo, digamos, eh el, el trabajo del estudio en concreto, ¿no? bai. Gehitzeko asko ez dago, baina igual pixkat azaltzea nola sortzen dan testu liburuak e, aztertzeko behar hori, ez? Gure artean hitz egiten genuen, ez? E, benetan e, baserritarrok geran bezala ikusten gaitu gainontzeko jende guztiak eta konturatzen ginean sarritan e, gure artean hitz egiten ez ez, ez? Neri suertatu zait e, batek esatea baserrira bizitzera jo da hortan e, lanean hasi da. Eske zuk Urtepila urte pila bat gehiago aguantatuko dituzu, e, urte pila bat gehiago e, ingo dituzu guk egiten dituguna guaino. Osea, so, ba ez dakit, konklusio hori nondik ateratzen duen, ez? Eta konturatzen hasten zera ez, estereotipoen baitan e, epaitzen zaituztela. Eta nola baita izten gera konklusioa atera, ez? E, edo konklusio atera baino gehiago zalantza batera. Estereotipo bidez epaitzen gaituzte? Edo ez, ez ezagutza badago, baina nola demostratu dezakegu ez ezagutza hori ala dala edo ez dala gure sensazio bat edo sentimendu bat, ez? Eta eraberean ere bai ezkuntzan eragin nahi dugu. Eta buruari bueltaka, buruari bueltaka esan gendun. Bueno, ba, bide erraz bat izan, leiteke, izan daiteke, testu liburuak beak aztertzea, bertan ikusi dezakegulako, ikasle hoiek ze irudi jasotzen duten ez? kan ze irudi jasotzen duten. Ez baldin badaukate inolako kontakturik baserriarekin, hortik jasoko dute e, baserriaren irudia. Eta hori izan zen nola hipotesia, ez? E, estereotipoak berresten dira, edo ez, testu liburuetan. Estereotipoa aurre iritzi eta guzti horiek. Eta lan hori aurrera ateatzeko, ikusi gandun, e, Pedro Berri zela zala personalik egokiena, ba, bere ibilbide profesionalagatikan eta bestela ere, ba, ingenieri inda dago eta historiagilea ere bada, antropologa ere bada, persona egokia hortarako. Ez dut gazteleraz eh, un resumencillo. Pues nada, hablando en el grupo de trabajo de comunicación, ¿no? eh, nos damos cuenta que muchas veces eh, a los baserritarras se nos juzgaba ¿no? eh, mediante estereotipos, pero no sabíamos si era un sentimiento o si era algo real. ¿no? Y a su vez también teníamos que incidir en la educación y cómo podíamos hacer todo aquello, eh? cómo podíamos articularlo. Y llegamos a la conclusión de que podíamos hacerlo eh, analizando los libros de texto, ¿no? porque de una manera o de otra los alumnos, la imagen que puedan tener del Baserri, si no tienen ningún contacto, se la dan los libros de texto. Y dijimos, bueno, pues entonces la hipótesis será esa. Eh, ¿Se confirma que la imagen de los Baserritarras se transmite mediante estereotipos o no? Y para hacer ese trabajo, pues pensamos que la persona idónea era. Pedro Berriochoa, pues por su eh, trayectoria profesional y porque tiene sensibilidad hacia el primer sector y por eso mismo. Zureitza. Eskerrik asko, eh, Lorea, eskerrik asko, Xabia, zuen iz eh, gozoen Eskerrak eman nahi dizkiet, alde batetik Loreari, berak egin duelako maketazioa, eta animo asko, eman dizkit, e, eh, eskerrak eman nahi diet baita ere nahi diote eh, saiu aherle ikasle hoiari, eta eh, bat, ba, diputazio hori ba, batetan ama provintzia, esaten zan ari. Eh? Bueno, e, loreak egin du nera aurkezpena, esan ez, ba, gauza asko nahi zela, baina gauza guztien gainetik irakaslea naiz. Orduan, ni badakit e, zenola e, eta oze gutxi ematen dan baserriaren baserriaren mundu hau oze gutxi agertzen dan testu liburuetan eta gure kurrikulunetan. Et gogoratzen naiz tesi egin nuenean baitzaurrean ba bizkat fusilatzen nuen bizkat e, argitaletxe bat esanez e, industriarekin konparatuta zerbitzuekin konparatuta merkataritza dela kultura dela, politika dela, baserria iaia ez zela agertzen. Eh? Orduan, e, beti izan da pixkat nere, nere kezka, eh? nola baita esateko. Eh? Bueno, e, lan honetan lehenengo e, jazten ditudan e, konklusioak edo gauzak e, gehien bat dira, gome, gomendioak dira, eh? proposamenak dira. Ni badakit eskola gainezka dagola. Eh? Eskola, eskolari leporatzen zaio, kargatzen zaio dana, eh, oin indarkeria dela, genero, ez da gize, eh, trafiko, eh, violentzia, eh, dana, dana eskolaren zako. Ordun, egia da, ba, irakazleo gabiltzala pixkat, ez dakigula zenman behar dugu, nazkenean, askotan guri ez dugu ematen. Eh? Ordun, hori kontutan hartu behar da. Gero eskolari esaten diogunean, eh, ikusi behar dugu, hau nik usteet gizarte guztiari heltzeko e, gauza badala. Ez? Eta eskola azken finean da gizartearen izlada bat. Eh? ezen berret, bestaldetik, e, eh, baserriak orokorrean oso ikuspegi positiboa daukala gizartean. Eh? Baserria ondo ikusita dago gau gaur egun. Eh? Ematen du dela ba, identitatearen e, eh, bat, ematen du dela Gauza, gauza, tradizioaren eh, oinarri bat, eta ondo ikusita dago. Baina ondo ikusitako hau askotan ez du ezate, ez du esan egia denik, esaten ondo hori egia denik. Eh? dago, bueno, baina no, gaztelan iaz dago esaldi bat, eh? ahi que matan. Eh? Ba, bueno, kasu honetan pizkat egon gogo ginateke. Eh? Bueno, Landa dauzka lau, lau, zati, lehenengo, lehenengo zatian, ba, nire aukezpen bat dago, aurretik, gero ikusten da, komentatu dizuedan, gauza hauek, eskola, preventiboa, e, pizkat, filosofia pizkat, honi eta gero, niretzako oso importantea da, eta estereotipo hauek ez dira oraingoak, estereotipo hauek ez dira hemengoak, estereotipo hauek unibertsala dira. Hau da, pixkat, nekazaritzari, abeltzantzari, e, landako, landako gizon eta emakumei, beti begiratu zaie, eh, hain naiz hitz egiten Grezia zarretik, Erroma zarretik, konuntza, beti era, era e, pixkat, berezia. Eh? Eta mitos beteta egon da. Hortun, iruga, e, sati honetan daukat, hola, amar dekalogo bat teorikoa izango zena. Eh? Bigarren zatian, eh, ba bueno, pixkat deskribatzen dut nola izan informazio bilketa, ze argitaletxeak eh, aztertu eta miatu diren, eh, nu egindan, noiz egindan, eh? eta gero egin gendun alako basarriaren fitxa bat, ta basarriaren zerbait eh, nahi baldin badezu, e, epaitu, epaitu edo analizatu zerbait konparatzeko izan behar duzu. du. Fitsa hori nolakoa izango zen. Eta egia esan basabia beti da gauza heterogeneoa eta anitza. Oin da, eta beti izan da. E, odun, baina dauka, alako ezaugarri e, pixkat ba, e, komunak. Eh? Da, mistoa, e, da mistoa, da nekazaritzari lotua, abeltzantzari lotua, basoaren presentzia hondia izan du beti, eh? basarria da familia da, basarria da sakabanatu sakabanatutako populamendu bat, basarria da alde batetik alde produktiboa dauka, alde reproduktiboa dauka, edo da egin gedun fitxa bat. Eta horren arabera, e, irugarren zatian, hor dundator e, testuetan aurkitutako eta pizkat orokorrean aurkitutako analizia eta kritika. Ordun, horretik <coughs> egin de en lehen ezkuntzan, ze <coughs> motatako ikuspegiak estereotipoak agertzen diren, babetikoak agertzen dira, labur-labur esango dizuet, ba, baserria ikustezina, eh? gutxi ikusten da. Eh? Baserria mm, da zaharra, eta nik uste eta udala gauzadiko kerrena. Eh? salen gauza da, una cosa de viejos, eh, esateko, eh. Za baserria bukolikoa da, eh, umearekin eta lotutako eta animaliekin eta, baina oso gauza harina Beste gauza bat, baserria tradizionala da, eta tradizioari oso atxekitua dago. Nik ez, nik uste dut tradizioaren sama honek talte egiten diola baserriari, eh, hau da debate basabaltzen etena e, fijatu naiz baita ere Andrean, eh? Emakumeare ikuste zeina da baserria. Gehien bat dago sukaldean eta sekula ez sukaldean egonda noski, baina leku asko ze gehiagoetan. Baserria da autarkikoa. Hau da, etxerako bakarrik produzitzen du, eh? Hau e, islatzen da testu askotan, eh? Eta bigarren hezkuntzan gehien bat ba, e, agertzen da baserria eh, ente edo esentzia ahistorikoa bezala. Basardia sortu zen bezala oain dago. Eh? Handa ez da aldatu. Eh? Ez da historikoa. Eh? Eh, honek edar, ekarri duan dia dauka. Beste gauza guztiek daukate historia. Gurea eh, ez dauka. Eh? Eh, gero ikusten den argazkiak eh, eta beti dira basardiak oso galduta. Hau da, gauza modernuak egiten denean, beti e, eh, da beste lekutako argazkia. Ordea, ba, sakabanatutakoa, basariak agatzen diran, lainopean, oso politak, baina, baina iaia fantasmak badira bezala askota. Eh? Eta azkengo, azkeneko zatia laugarrena, izango litzateke, gomen dio batzu. Eh? Gomen dio batzu, gau da, aipatu etena, hau da, dela sujeto historikoa, baserri anistazuna, baserria ez fosil bat, baizik eta bizirik nahi dugula, e, baserria sektore estrategikoa da, jateko ematen du, e, edateko ematen du, lehen gaiak ematen ditu. Eh? E, proposatzen dut baita ere, marazkietan, gaskotan, ba, pixkat e, karikaturan erotzen gara. Eh? Eta argazki zarrak, eta baita ere, argazki berriak eta modernoak e, erakustea, ikusteko baserria modernizatu daiteke da eta modernoa dela zenbait kasotan, eh, kasu askotan ere, eh? Bueno, baserritarrak ere jende eh, bertutetxuak bertutetsuak dira, eh? Ez dira arlote batzuk, eh? Dira beste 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 estereotipo bat emakumearen garrantzia eta dinamismoa hor dago, hori azpimarratu beharra dago eta azkenean zabaltzen de pizkat tradizioari lotuta, eh? Hau baserritarres Va a ser ya o va a ser ya onaren irudia, esta que gu. Esta eh? que te dan más cara de abad, escotan, te que inconformación ya... Eh? Eh, cenguer. luceco, eh, debate. Bueno, eh, buenos días a todos. Eh, Lorea me ha presentado como muchas cosas, pero sobre todo <coughs> soy profesor. Eh, llevo 34 años en enseñanza media. Y bueno, he estado también tres años en la universidad, pero he hecho este trabajo desde mi perspectiva mayor como profesor. ¿eh? Eh, los últimos 12 años también llevo trabajando en el tema agrario de Guipúzcoa, eh, de donde viene mi tesis doctoral. Entonces, este ha sido el germen de mi fichaje, de alguna forma. ¿eh? Entonces, quiero agradecer eh, profundamente a Lorea eh, por su maquetación. Por su trabajo, también a Saíba Erle, mi antigua exalumna doñate, y también a la provincia de Ipuzcoa, ya no sé si se puede decir provincia, ahora es territorio histórico, hasta la provincia nos han quitado, eh, pero antes se ponía provincia y con mayúscula, eh, porque era la única provincia de la corona española. Eh, entonces, eh, los antiguos hablaban de ama provincia, de ama diputación. Bueno, eh, eh, Decía en Euskera, el trabajo tiene cuatro partes. Por un lado, tiene una parte introductoria en la que analizo el problema. Bueno, me autorretrato, por un lado, igual bueno, un poquito ostentosamente, ¿eh? pido perdón, quizá. Eh, trato el tema de la prevención en la escuela como algo que, que, que a todos los políticos, personas, los influencers, vamos a decir ahora, se les pone en la boca cuando no saben qué hacer y dicen, pues esto hay que llegar hay que tomarlo desde la prevención, desde la escuela. Ya se quedan satisfechos, ya lo han dicho. ¿Quién le va a decir que no? Eh? Bueno, eh, creo también que la escuela y los estereotipos que se analizan desde la escuela son también los estereotipos que tiene toda la sociedad respecto al caserío y el mundo agrario en general, eh? En este primer apartado hago como un decálogo de diez mitos que han transcurrido, que han sido transversales a lo largo de la historia y que vienen desde la Edad Antigua, desde la vieja, desde el mundo grecolatino y que pues han afectado de alguna forma a todo nuestro pensamiento urbano respecto al campo, los trabajadores urbanos los, o los trabajadores eh, campesinos, el caserío, etcétera. Por otro lado, eh, quiero constatar que el, ...la idea que tiene la sociedad sobre el caserío es, algo, es una idea, una, una mirada enormemente positiva... ¿eh? ...pero esta mirada positiva pues está contaminada con, con, con estos estereotipos, estos mitos que no son realidad. ¿eh? La segunda parte incluye pues eh, una descripción de cómo se ha, de qué editoriales se han analizado... Eh, ...de dónde se ha sacado, eh, a qué fuentes hemos acudido... Eh, Cómo lo hemos hecho, una cronología y también incluye una ficha del caserío, que es una ficha un poco difícil de hacer, aunque parezca que el caserío pues, es una cosa con chapela, es una cosa difícil de hacer, ¿eh? porque los caseríos siempre han sido diversos y hoy siguen siendo diversos, incluso más que nunca, quizá. ¿eh? Entonces, hay caseríos a trabajo parcial, a trabajo full time, vamos a decir. Hay caseríos ligados a la horticultura, a la floricultura, ahora al turismo, ahora eh, a la, a la, más bien a las granjas. El típico caserío vacuno está ahí. El típico caserío ligado al campo, al, al campo de labor, también sigue ahí. Es decir, es un mundo difícil, pero de todas formas difícil en el sentido de, de, de homogeneizarlo. ¿eh? De todas formas... Tiene unas características comunes, sabéis que es una eh, explotación pequeña, es una explotación, es una explotación familiar, es una explotación económica, pero también reproductiva, que tiene su propia cultura, que suele o ha sido por lo menos de, de tipo mixto, agrícola, ganadero, con fuerte presencia del monte. Esta sería nuestra ficha para analizar. También es una, es una institución donde la mujer ha tenido una presencia singular, mucho mayor que en cualquier otro ámbito urbano. Y por otro lado, este, este mundo del caserío nos ha dado esta imagen que tenemos de lo vasco, de la identidad, de la tradición. ¿eh? O sea, hoy vestir de vasco es vestir de basavetada de Nadie se viste de industrial, nadie se viste ya con el mono, nadie se viste de levita, nadie se viste y además se viste de una forma un poco particular que si observáis un poco las imágenes, yo no lo reconozco en esos trajes de lino eh, elegantes que aparecen ahora en San Sebastián el día 21 de diciembre. En el tercer, eh, en el tercer apartado, estudio, eh, eh, hago el análisis fundamental y también pues, eh, mi crítica eh, respecto... Estos estereotipos. Entonces tenemos un estereotipo, un caserío inexistente, vamos a decir. Apenas aparece en los textos, o aparece poco. Un caserío viejo, de viejos y de viejas, sobre todo de viejos hombres. ¿eh? Entonces esto es una puñalada por, por la espalda. Un caserío tradicional, un caserío alegre, un caserío bucólico, un caserío donde no pasa nunca nada más que la felicidad. ¿eh? Donde los niños acuden ahí, un caserío que algunos quieren convertirlo en un Jurassic Park. ¿eh? Un caserío también donde la mujer tiene una presencia pues, disminuida, está en la cocina. ¿eh? El caserío es del hombre, ¿eh? es cosa de hombres, como decía aquel anuncio de soberano de un tiempo. ¿eh? Bueno, es del brandy, ya nadie se acordará de aquello. Bien, un caserío también autárquico, un caserío que no produce, que produce para casa. ¿eh? Bueno, de patatas para casa, no más. ¿eh? Entonces, estos son estereotipos que yo creo que hacen mucho daño al sector. En la ESO, en la eh, enseñanza secundaria obligatoria, es un tipo de enseñanza ya más, más profunda, más explicativa. Entonces, es menos propicia al mito, al estereotipo. Pero sin embargo, como os decía antes, pues eh, el, el caserío a, a, aparece como algo estático, algo esencial, algo intrahistórico, algo que del alfa al omega no tiene ningún recorrido, era como es y como será, es decir, viejo, tradicional, este tipo de cosas. Segunda cosa, eh, las imágenes también son siempre imágenes lejanas, un caserío perdido en las montañas, entre nieblas, entre, eh, o entre pinos, eh, pero un poco como... Sin, sin actividad. ¿eh? Lo máximo que se ve muchas veces es una chimenea hume, humeante, ¿eh? poca cosa más. Entonces, eh, estos son algunos de los, yo creo que son estereotipos que yo creo que la sociedad tenía que tenerlos en cuenta y que tendría que apostar por un caserío vivo, porque al fin y al cabo el caserío es una, el sector primario es un sector estratégico. Para, para todos los, para todas las naciones y para todos los estados y para todos los territorios que tienen cierta seriedad entonces yo creo que hace 20 años hace 100 años perdón en, el, en la estadística de 1920 el caserío era la primera actividad eh, de, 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 la, de guipúzcoa ¿eh? de la moderna guipúzcoa y hoy pues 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 andamos en, en cifras casi casi episódicas y por último, Acabo con una serie de, de recomendaciones que quiero recalcarlo bien. Son eso, ¿eh? son propuestas. Son ninguna ninguna es por supuesto ninguna imposición. Esto es todo. Muchas gracias a todos. Dalíre sí, Valimado, Estela, si alguna pregunta. nik lo uniko esan e, asmoa dala ez diagnostikoan gelditzea baizik eta aldala ikusi ditugun utxune hauek eta hobekuntza arlo ikastetxetara zuzendu eta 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 saiatzia testu liburuak eta hobetzen, ez? Batez ere hori, e, ikasmak Batez ere ikas materialak sortzen dituztena begira. Izan daitezke argitaletxeak, izan daitezke unidade didaktikoak eite dituztenak, que bisitak eite dituztenak guazerrian, eh, que decíamos que lo que es el estudio no se quedará en el simple análisis, sino que luego se utilizará o se quiere llegar a esa gente que crea los materiales didácticos eh, o hace visitas y hace unidades didácticas, que sea algo que se pueda utilizar. Sí. Es que